Zapaleta. Mira, bizuta jatzuen. Hostia, qué pasada, ¿no? ¡Qué pasada! ¡Qué pasada! ¡Qué fuerte! ¡Qué fuerte! ¡Qué caña! ¡Hostia! Mira, petarse fataldi, Kristin ilusioa, oso gazte ikusten dut burua, nire lagunak ere oso gazte, Kristin ilusioa mondozte, benetan, dagoeneko ia apurtxu eta astute neukan, eta benetan zoragarri izan da atzera hori ikustea, zoragarri eta oso onkigarri benetan. Esperientzia nolabait izatez gogorra izan zen, baina gaztetasunean dekozun ilusioarekin nolabait, ez? Eta azkenean lortu neban, apostu irabaztean lortu neban. Señor Vargas, hori da Cádiz ya, ¿eh? Por ahí estará el otro. Si parece Fonsineto los de. El viaje ha sido durísimo, la verdad es que ha sido una pasada, sobre todo hasta Madrid, que he estado incluso 7 grados bajo cero y pasando muy mal, ¿eh? Sí, sí. También te vuelves en moto, ¿no? Ah, no, ni pensar, vamos, eso, ni pensar, no. Ahora meto la moto en la furgoneta y ya pasa de todo, en serio. Si quiere alguno de la cuadrilla que son tan vacilones, que vuelvan en moto a uno de ellos, en serio. Ya. Santiago, ya que sois tan vacilones, ¿sabes? Si tenéis alguna moto para aquí. Asunto hau atera zen hori. Egun batean hori, egun ginen hori, bakizue, parrandan edo, erdi parrandan, eta gorka parezan, baina motorregaz joango naz, bakizue, da oso buru gogorra da, eta bueno, denok baziletan da apostuka. Eta azken atera zen hori, Kadizera 48 ordutan. Eta bueno, que si no, que si tal, eta ala izan zen. Gero ipine genuen egun bat joateko da, eta horrela egin zuen, berak. Eta lortu zuen, bai. Zamakoa egon zan guztiz beteta, ez genuen espera inbeste jende egotea. Eta, bueno, karteran ikusi duzuen bezala, ipinten du sortxerita irtengo zala, eta zazpiretarako Zamakoa guzti beteta zegoen. Eta, bueno, pasada bat, osea, kale osoa beteta. Eta gero bueltan be, jende itxoten onzoan. Da, bueno, izan zen oso historio polite da, bueno, beti dako dakun, ez? Hori ikusi dugun bideoa, ez dakit zein bat urte dago itxa, topetan, saiatuten zikeran topetan aber nun zegoen, eta oin arte ez dugu barriro ikusi, baina benetan ilusioa egiten dago, benetan. Hori da, itzelezkoa. Betirako izango dugu, nolabait, abentura hori betirako izango du buruen bihotza, bai.